Euskaldun eta euskoltzaleak badaukagu aukera euskararekin daukagun konpromisoa berresteko. Abenduaren 3 laster helduko da eta euskararen egunaren aitzakiagaz hainbeste maite dugun hizkuntzarekin daukagun harremana indartzeko aukera daukagu. Horretarako udaletik baliabideak eskaini gura dizueguz. Gaur bertan Josu Muruetan arratsaldean antzezlan bat izango dugu. Gero antzeslana. Bertan azkenengo euskalduna zer eta zelan zer gertatuko litzatekeen egoera horretan aztertzen da. Bihar bertan, Erandigoikoan Euskaraldiaren lehenengo ekitaldietako bat daukagu, aktibitate asko izango dira eta bertoko elkarteen parte hartzeaz bideratu izan dira. Badaukagu ere bai, Domekan, Astraburuan, Trikipoteoa bertan parte hartzera deitzen zaituegu. Eta abenduaren 3an benetan ekitaldi nagusia izango dugu Altzagan, bai goizean eta bai arratsaldean. Goizean berbodromoa izango da kiroldegian, hurbildu zaiteze euskaraz berba egitera. Eta arratsaldean ekitaldi nagusia berez izango dana. Banako bakoitzak elkarteek hurbildu ahal izango dira udalaren aurreko plazara eta sare txiki bat, ekarri sare handi bat sortu ahal izateko. Euskaldunok euskaraz komunikatzeko sarea. Bertan ere, iazko euskaraldian izan genduzan bizipenak eta desioak bideratu ahal izango duguz eta han gure ekarpentsoa utzi. Baina ez da hor amaitzen. Euskaraldiarekin edo gitzienez euskararen egunaren inguruko euskaraldiaren ekimenekin ez da amaitzen Erandion euskaraz egiteko aukera. Zabalik daukazu, saiatu zaitez egunero euskaraz egiten gitzienez tartetxo baten. Baina guk ere gonbidatzen zaituegu, behintzat abenduaren 15ean, agur etxebeste, aupa aurrekoa izan zen, filma ikustera etortzeko. Josu Muruetan arratsaldean, edota abenduaren 27an, bertso jiran parte hartzera, Altzagan, eta tabernarik taberna kantatzen joateko. Bueno, euskarazko produktuen katalogoa ere aurkeztu deutzuegu orain gitzi. Badakizu gabonak datozala eta gonbidatzen zaituegu euskarazko produktuak oparitzera. Baina oparitzen dozuzan bitartean, ere gure dendariekin euskaraz berba egitera ere gonbidatzen zaituegu. Martxan jarri dugun Gaizop kanpainaren bidez identifikatu ahal izango dozuz. Beraz, ez dago aitzakiarik euskaraz.